Kaixo eta ongi etorri zuzenean kesatik egiten ari garen emisio berezi honetara, Aiaraldea komunikabidetik Arabako bolo txapelketaren 50. edizioan gabiltza. Une honetan hemen daude Kesako bolariak ikusi dezakegunez. Une honetan ari dira Kesako tiraketei hasiera ematen. Apur bat atzeratu egin da Kesako tiraketen hasiera, jokalari gehienak une honetan behot egin daudelako, hemen bakan batzuk baino ez daude momentuz, nahiz eta arratsaldeko horrela egin ala, espero dugun geroz eta bolari gehiago pasatzen joatea. Aipatzea, hori, Aiaraldea komunikabidetik zuzenean ari garela emititzen gaurko eta biharko tiraketak, une honetan Arabako bolatoki txapelketaren 50. edizioaren finala batziko da gaur eta bihar. Gaur arratsaldeko 6-etatik 8-etara egingo dira tiraketak behoteginetak esan, eta toki berdinetan bihar ere goizeko 11-etatik eguerdiko ordu batetara. Eta une honetan hemen ditugu jokalariak tiraketekin hasteko prest, momentuz esan bezala jokalari bakan batzuk baino ez daude, baina espero dugu arratsaldeko aurrera egin ala jokalari gehiago pasatzen joatea. Eta, apurka joango gara komentzatzen eta aletzen txapelketa honen nondik norakoak. Arabako bolatoki txapelketa otsailean abiatu zen eta eskualdeko bolatoki ugari bizitatu ditu 2 hilabete hauetan zehar. Hasi egin zen eskualdeko guztietatik. Eta, une honetan hauek dira hasiko direnak, ez? Orain hasiko dira Ruth Martínez izango da lehena tiratzen hemen Kesan, gero Alberto López, gero Kepa Canibe, Javier Martín eta Jose Luis Sojo. Hoiekin hasiko dugu hemen Kesako tiraketa eta hastera doa Ruth Martínezekin. Eta hemen ikusi dezakegunez, prest daukago Ruth tiraketei hasiera emateko, bera izango da Kesan bola jaurtiko duen lehen bizikoa. Hor daukago Ruth, prest, hartu du bola, prest, bat, eta badoa hor Ruth, eta hori 3 puntu bota ditu joanean, eta beste bat okerez banago bueltan. Hori izan da hemen Kesan Arabako bolatoki txapelketako finalean egindako lehenbizikoa. Ordoa Ruth berriro. Oraingoan sorte apur bat gehiago izan du. Eta Ruthen 3. goaz, une honetan. Hor dauka, hartu du bola. Eta badoa Ruth, hor. Hor doa Ruthen tiraketa. 4. doa. Hartu du bola. Eta bota du Ruth, hor doa. Txikia eta beste bi bota ditu joanean. Eta beste 3 okerez banago itzuleran. Hor dago Ruth, bere 5. tiraketa egingo du une honetan. Hor doa Ruth, primeran. Tiraketa hau nahiko oparoa izan da, 3 baino ez ditu utzi hori zutunik. Orotara 10 puntu lortuta tiraketa honetan.
hor dago Ruz, prest tiraketa berri bati heltzeko. Eta badoa, hor doa Ruzen tiraketa. Eta horren ikusiko dugu Ruzen urrengo tiraketa. Prest dago, hartu du bola. Eta badoa. 3 bota ditu, 3 puntu, 5 puntu orotara. Eta hor da Ruzen urrengoa. Hor da Ruz. Alberto Lopezen txanda izango da orain. Bota du lehenbizikoa Alberto Lopezek. Txikia eta bat bota du joanean eta beste 3 itzuleran. Prest dago Alberto bere bigarren tiraketari hasiera emateko. Eta hor doa. Hiru baino ez ditu utzi zutunik. Hor dago Alberto prest bere urrengo tiraketari hasiera emateko. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran. 10 puntu lortu ditu modu horretan orotara. Eta urrengo tiraketari ekingo dio. Hor dugu, Alberto. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran 10 puntu orotara. Eta hor dago Alberto prest. Hartu du bola eta badoa.
Bakarra utzi du zutik eta bota du ere. Guztiak botatzea lortu du Albertok, bere oraingo tiraketan, ea hurrengoan ze moduz doakion. Prest dago Alberto. Hor doa Albertoren tiraketa.
Javi Martín tira ahora. Una bola más que los demás. Bueno, zuzeneko arazoak izaten ari gara hemendik Kesako bolatokitik emititzeko. Baina hala ere hemen jarraitzen dugu txapelketaren nondik norakoen berri ematen.
Momentuz jokalari gutxi daude hemen kesan tiratzen, baina espero dugu arratsaldeko aurrera egin ahala jokalari gehiago pasatzen joatea. Gogoratu, une honetan kesan eta baita Beotegin ere Arabako Bolatokitza Txapelketaren 50. edizioaren finala basten ari dela. Gaur eta bihar izango dira tiraketak, kesan eta Beotegin. Gaur arratsaldeko 6ak pasatzo ekin diote tiraketak egitari kesan, Beotegin apur bat lehenago hasi egin dira eta bertan egon dira jokalari gehienak. Eta bihar ere bitokietan goizeko 11:00 eguerdiko ordu batetara arituko dira finala ebatzi eta Euskadiko txapelketara nortzuk joango diren zehazteko. Esan bezala, konexio arazoak izaten ari gara une honetan, ez dakigu interneteko konexioa ahalbidetu ahal izango dugunik hemengo emisioan, baina dena den emisio osoa grabatzen ari gara eta beraz nor gehiagoka amaitu bezain laster eta internet konexio gehiago dagoen toki batera joan bezain laster igoko dugu gaurko proba osoa. Esan bezala, Aiaraldea komunikabidearen zuzeneko emisio bat da honakoa. Zuzenean ari gara emititzen Kesako Bolatokitik Arabako Bolatoki Txapelketaren 50. edizioan. Esan bezala, konexio arazoengatik ez dakigu aukera izango dugun gaurko saioa streaming bidez jarraitzeko, baina hala ere grabatu egiten ari gara osorik, beraz egongo da osorik ikusteko aukera eta horretaz gozatzeko aukera. Bihar ere hemen egongo gara, goizeko 11:00 3:00. Eta esan bezala, hemen gaude, Arabako Bolatoki Txapelketaren 50. edizioan zuzenean emititzen. Oren gutxienez badirudi konexioa berrezarri egin dela, ea apurka-apurka ikusentzuleak batu egiten dira.
Une honetan Jose Luis Sojo dago tiraketak egiten. Hor dugu, Jose Luis bere hurrengo tiraketarako prest. Eta bota du. Txikia botatza lortu du eta beste bi joanean eta beste bi itzuleran. 8 puntu lortuta orotara tiraketa honetan. Hurrengo tiraketarako prestatzen ari da, une honetan. Eta ordoa, Jose Luis Sojoren tiraketa, aurreko baino paroagoa, 2 baino ez ditu utzi zutik. 11 puntu lortuta orotara. Jose Luis Sánchezen txanda izango da une honetan. Hor dugu Jose Luis bola eskutan eta prest bere lehenengo tiraketari ekiteko. Ordoa. Txikia botatzea lortu du eta baita beste 3 ere. Eta beste 2 bueltan. Ea hurrengo tiraketa ze moduz doakion. Hor dugu. Jose Luis. Prest bola eskutan. Eta badoa. Txikia botatza lortu du. Eta beste 3 bueltan 10 puntu lortuta orotara. Eta ordoa Jose Luisen hurrengo tiraketa. Prest dago Jose Luis, bola eskutan. Eta ordoa. Dago Jose Luis bere hurrengo tiraketarako, bola hartu du eskutan. Eta ordoa. Hor da Jose Luis, bola eskutan. Eta jaurti du bola. 3 baino ez ditutzi zutik, beste bat bota du bueltan. 2 baino ez ditu utzi zutik Jose Luis Sojok bere azken tiraketa honetan. Eta hurrengorako hor dago, bera. Bola hartu du eskutan Jose Luisek. Eta jaurti du. Ea Jose Luisen hurrengo tiraketa zen moduz doan. Bola dauka eskutan, prest dago tiraketari ekiteko.
Eta jaurti du bola, txikia botatzea lortu du eta beste 3 baita ere. 3 geratu dira zutik, Jose Luisen azken tiraketa honetan. Eta hor dago Jose Luis, bere hurrengo tiraketari ekiteko prest. Eta jaurti du bola. Hiru baino ez dira geratu zutik Jose Luisen azken tiraketan. Raul Beaskoetxearen txanda izango da orain. Hor daukagu Raul bola hartzeko prest. Hartu du bola. Eta tita, jaurti du bere lehenbiziko tiraketan. Tiraketa indaurtzua. Bakarra utzi du zutik eta guztiak botatzea lortu du Raul Beaskoetxea. Hor dago Raul, bola eskutan. Eta jaurti du. Txikia botatzea lortu du. Hau ere indartsua izan da. Eta hor dago Raul, bere 3. tiraketari ekiteko prest. Jaurti du bola. Txikia botatza lortu du. Tiraketa indartsua hau ere. 3 geratu dira zutik. Ea zen moduz doakion Rauli bere hurrengo tiraketan. Esku artean dauka bola. Eta jaurti du. Ez da horren oparo izan azken tiraketa hau. Aurrekoekin alderatuta behintzat. Ea hurrengoa zen moduz doakion. Bola du eskutan Raulek. Eta jaurti du bola. Ea. 2 geratu dira zutik. Raul Beaskoetxearen azken tiraketa honetan. Ea hurrengoa, ze moduz doakion Rauli. Prest dago Raul, bola eskutan. Eta jaurti du. Tiraketa hau ez da horren oparoa izan Raulentzat. Ea hurrengoa zen moduz doakion. Bola hartu du eskutan Raulek eta ordoa. Bost geratu dira zutik. Parkatu, 6 geratu dira zutik Raulen azken tiraketa honetan. Indartzu hasi du, baina ez du hasierako marka hori mantentzea lortu azken tiraketa hauetan. Ea hurrengo, ordoa. Hiru geratu dira zutik. Ea hurrengoa zen moduz doakion. Hor dago, Raul eta bota jotu.
lau geratu dira zutik, Raulen azken tiraketa honetan. Antolatzialek aipatzen dutenez, tiraketa honen ostean, geldialdi txiki bat egingo dute, urrengo jokalariak noiz iritziko zain. Izan ere, une honetan, Arabako bolatoki txapelketa bi tokitan ari da lehiatzen, Kesan, hemen, ikusten ari garen tiraketetan, baina baita Beotegin ere. Arratsaldeko 6etan hasi dira tiraketak, eta gaur eta bihar artean ebatziko da nori izango den Arabako bolatoki txapelketako txapeldun berria. Momentuz hori, geldialdi bat egingo dute, Beotegitik iritzi behar diren urrengo jokalariak iritzi arte. Eta guk aukera hau baliatuko dugu, apur bat sailkapenak eta nola dauden jakiteko. Izan ere, Arabako bolatoki txapelketa honetan ebatzi egiten da Euskadiko txapelketara nortzu joango diren Araba ordezkatzen. Eta orduan hemen ikusi dezakegu alde batetik emakumezkoen sailkapena nola dagoen, ikusi dezakegunez, sailkapen hauek ez dute kontatzen azken, une honetan egiten ari den tiraketak, sailkapen hauek aurreko asteburuko txapelketetatik hartutakoak dira. Eta hemen ikusi dezakegu, lehenengo postuan emakumezkoen artean Bea Isasi doala, gero bigarren Estrella Alonso eta Bego Pérez doala 3. Eta gero ja 4. Zurine Ruiz, Gurutze Badillo 5. Raquel González 6. 7. Ruth Martínez, hemen jaurtitzen ikusi duguna, Nekane Barros 8. 9. Kontzi González eta Clara Retamero 10. Eta, lehenengo hirurak, txapelketa honetan lehenengo 3 postutan geratzen direnak izango dira Euskadiko txapelketarako pasea lortuko dutenak. Eta momentuz, orain arteko puntuaketak, aurreko asteburu guztietako tiraketetako puntuaketak batuta, Bea Isasi doa lehenbiziko, Estrella Alonso 2. eta Bego Pérez 3. Hala ere, gaur eta biharko tiraketek, nolabait emaitza hau baldintzatu dezakete. Eta gero gizonezkoen artean, Oskar Olabarrieta doa lehenbiziko, Aitor Parrilla doa 2. 3. Joseba Miras, 4. Javi Gordón, 5. Aitor Saez, Iñaki Molinu Ebo 6. 7. Carlos Olabarrieta, 8. Jose León, 9. Jose Luis Sánchez, Txaber Gandarias 10. 11. Carlos Juste, Raúl Beaskoetxea, hemen tiratzen ikusi duguna 12. eta Aketz Moral 13. eta 14. Asier Martin, eta bukatzeko 15. Alberto López. Hauek dira lehenbiziko 15, eta hauek ere Euskadiko txapelketara nor joango ari dira lehiatzen. Eta hori, hemen gabiltza, Arabako bolatoki txapelketaren finalean, esan bezala, eta ikusi dezakegunez, une honetan Kesako bolatokian ez dira tiraketak egiten ari, atsedenaldi bat hartu dute, urrengo jokalariak iristeko esperoa. Eta, aipatu behar dugu ere, Kesatik eta une honetan konexio arazo nahikotxo izaten ari garela, zuzeneko emisio hau egiteko, baina hala ere, eskeskatu, zuzeneko emisio guzti hau uneotan grabatzen ari garelako, eta gero osorik ikusteko aukera egongo delako, aiaraldea.eus webgunean. Eta, momentuz, hau da dagoena, atsedenaldi tarte hau igaro arte, etenaldi bat egingo dugu guk ere, eta hurrengo jokaldiak edo hurrengo tiraketak hasten direnean, ekingo diogu berriro emisioari.
Eta hemen gaude bueltan Arabako bolatoki txapelketan. Atzeden aldi bat hartu dute jokalariek, oraindik jokalari asko falta direlako behategitik etortzeko, ona tiratzera. Eta Bernardo Barzenaren txanda izango da honetan. Hor bota du bere lehenbiziko tiraketa. Lau geratu dira zutik, Bernardoren lehenengo tiraketan, ea horrengoa zen moduz doakion. Esan bezala, hemen gabiltza Aiaraldea komunikabidetik zuzenean emititzen, Kesako bolatokitik, emisioarekin arazoak izan ditugu, konexio arazoak izan ditugu internetarekin. Hemen konexioa ez delako bereziki ona, baina honetan zuzenean ari gara, ea lortzen dugun emisioa egonkor mantentzen. Bernardo Barcena dago une honetan Kesan jaurtitzen. Oraindik bolari ugari falta dira hemendik pasatzeko. Gehienak beote egin daude. Baina ea apurka-apurka guztiak ikusterik daukagun. Hor dugu Bernardo, bere hurrengo jaurtiketa egiteko zain. Hartu du bola eta hor doa. Jaurtiketa indartsua egin du Bernardok. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Hor dago Bernardo bolarekin, hartu du eta hor doa. Bi baino ez ditu utzi zutik, tiraketa indartsu egin du Bernardo. Ea hurrengoa ze moduz doakion. No. Ordoa Bernardoen hurrengo tiraketa. Ea bueltan. 3 geratu dira zutik orotara. Aurreko puntuak eta berdina lotu Bernardo. Ea hurrengo tiraketa ze moduz doakion. Hor dago Bernardo.
Urrengo tiraketa egiteko prest, bola eskuan, hartu du eta ordoa. Ea bueltan, bakarra botatzea lortu du bueltan, lau geratu dira zutik Bernardoren azken tiraketa honetan. Ea urrengoan, ze moduz, doakion. Urrengo parte hartzailearekin hasiko gara. Juanjo Larrieta izango da urrengoa jaurtitzen, hor dago prest, bola eskutan, eta jaurti du. Lau geratu dira zutik, Juanjoren lehenbiziko tiraketa honetan, ea bigarrena ze moduz doakion. Hor dago Juanjo, bere urrengo tiraketari ekiteko prest. Bola eskutan dauka eta jaurti du. Ordoa. Bi botatzea lortu du, txiki ez du botatzea lortu joanean. 4 puntu lortu ditu tiraketa honetan Juanjo. Ea hurrengoan zen moduz doakion. Hor dauka bola eskutan. Eta jaurti du Juanjok. Ez du txikia botatzea lortu. Aurrengoan sorte handiagoa daukan. Hor dago Juanjo bola eskutan. Prest bere urrengo jaurtiketari ekiteko. Eta badoa. Tiraketa hau hobea izan da. Txikia botatzea lortu bai du joanean, eta 4 puntu eman dizkio horrek. Ea hurrengo tiraketan marka berdindu edo hobetzea lortzen duen. Hor doa Juanjo. Eta badoa. Lortu du marka hobetzea. 2 baino ez dira geratu zutik Juanjoren tiraketa honetan. Apurka hobetuz joan da Juanjo tiraketaz tiraketa. Ea hurrengoan are gehiago hobetzeko beta daukan. Hor dago Juanjo, prest. Eta jaurti du bola. Eta tiraketa potentea, honakoa ere, 2 baino ez dira geratu zutik. Ea hurrengoa zen moduz dakion Juanjori. Hor dago, Juanjo. Hurrengo tiraketari ekiteko prest. Bola eskutan. Hartu du eta jaurti du. Tiraketa indartzua honako hau ere. 3 geratu dira zutik.
Aurrengo tiraketa zen moduz doakien. Prest dago Juanjo eta jaurti du. Jaurti du bola. Hiru geratu dira zutik, Juanjoren azken tiraketa honetan. Eta prest dago hurrengoari ekiteko. Hor dago Juanjo, bere hurrengo tiraketari ekiteko prest. Eta jaurti du bola, Txikia joanean botatzea lortu du, eta azkenean lau geratu dira bakarrik zutik. Gogora hasiko dugu, une honetan Kesatik ari garela zuzenean emititzen, Arabako Bolatoki Txapelketaren 50. edizioaren finalean. Javi Koantesen txanda izango da orain. Hor dago Javi prest. Eta hor doa bere lehenengo jaurtiketa. Ez du txikia botatzea lortu joanean. Beraz ez ditu lau puntu horiek lortu tiraketa honetan, hurrengoan sorte apur bat gehiago daukan. Hor dago Javi, bere bigarren tiraketari ekiteko prest. Bere kideek dena prest uzten duten bitartean, hartu du bola eta hor doa. Oraingoan ere ez du txikia botatzea lortu. Ea hurrengoan sorte apur bat gehiago daukan. Hor dago. Bere hurrengo tiraketari ekiteko prest. Hartu du bola. Eta hor doa, jaurti du. Oraingoan bai, txikia botatzea lortu du. Baina itzuleran ez du puntu gehiago lortzerik izan. Tiraketa hobea, honakoa. Ea hurrengoan marka hoberetzerik duen. Hor doa Javi. Eta hor doa lortu du txikia botatzea, ea itzuleran beste bat botatzea lortu du. Hor dago Javi. Prest, hartu du bola eta badoa. Lortu du txikia botatzea. Eta itzuleran ez du lortu gehiago botatzea. Dena prest Javiren hurrengo tiraketarako hartu du bola. Eta badoa. Emaitza hau ez da horren oparoa izan. Ea hurrengoa zen moduz doakion Javiri. Esku artean dauka bola eta hor doa.
tiraketa indartsua honakoa, bi geratu dira zutik Javiren tiraketa honetan. Hor dago Javi. Urrengo tiraketari ekiteko prest. Hor dago Javi, bola eskuan hartu du eta badoa. Bi baino ez dira geratu zutik Javiren azken tiraketa honetan. Ea hurrengoa ze moduz doakion Javiri. Hor dago Javi, bola eskuan, bere horrengo tiraketari ekiteko prest. Hartu du eta badoa. Lau geratu dira zutik Javiren azken tiraketa honetan. Eta jarraian helduko da Ricardo Bilbaoren txanda. Hor dago Ricardo, prest. Arabako bolatoki txapelketako bere azken tiraketa honi ekiteko. Hartu du bola. Eta ordoa. Lortu du txikia botatzea eta ea bueltan ze moduz doakion. Bi geratu dira zutik. Indartzu hasi du Ricardo bere jokaldia, ea lortzen duen urrengo tiraketaetan ere marka mantentzea. Hor dago Ricardo eta ordoa lortu du txikia botatzea eta bueltan hiru geratu dira zutik Ricardo Bilbaoren bigarren tiraketa honetan. Ea hirugarrena ze moduz doakion. Hor dago Ricardo. Tiraketarako prest eta badoa. Ea Ricardoren urrengo tiraketa zen moduz doan. Hor dago Ricardo, prest, bola eskutan. Eta badoa. Tiraketa indartsua honako hau ere, bi geratu dira zutik. Ea hurrengoa zen moduz doakion Ricardori. Hemen ari gara zuzenean Kesako bolatokitik, Arabako bolatoki txapelketaren 50. edizioaren finala zuzenean emititzen. Beotekin eta Kesan ari dira azken tiraketak egiten. Ondorioz, txapelketa hasieran, gaurko egunaren, gaurko arratzaldearen hasieran, ez da jende askorik egon hemen Kesako bolatokian. Jokalari gehienak Beotegin hasi direlako tiraketak egiten, baina purka-purka geroz eta jende gehiago gerturatzen ari da ona. Txapelketan parte hartzeko eta gainontzeko jokalariek ere nola egiten duten ikusteko. Eta honetan, esan bezala, Ricardo Bilbao dago parte hartzen. Eta oraingoan ere tiraketa indartsua egin du, bi baino ez dira geratu zutik eta txikia botatzea lortu du joanean.
Ea urrengo tiraketan zen moduz doakion. Hor dago Ricardo. Hartu du bola. Eta badoa. Hor doa. Tiraketa ona. Ricardo honena. Ea urrengoa zen moduz doakion. Hor doa, Ricardo. Horrengo tiraketa ez da horren oparoa izan. Ea urrengoan marka hobetzea lortzen duen. Hor dago Ricardo. Eta jaurti du bola. Eta Jesus Larrazabalen txanda izango da une honetan. Hor dago Jesus, bere lehenengo tiraketan. Txikia botatzea lortu du joanean, eta beste bi itzulian. Hor dugu Jesus. Ea bigarren tiraketan zen moduz doakion. Eta jaurti du bola. Txikia botatzea lortu du joanean. Eta beste bi itzulian. 3 geratu dira zutik Jesus Larrazabalen azken tiraketa honetan. Ea hurrengoan ze moduz doakion. Eta hor, jaurti du, Jesusek txikia botatzea lortu du joanean, eta itzuleran beste bi. Eta hor doa, Jesusen hurrengo tiraketa, ea ze moduz. Lau geratu dira zutik. Jesus Larrazabalen azken tiraketa honetan. Ea hurrengoa ze moduz doakion Jesusi. Hemen gabiltza Kesako bolatokian, Arabako bolatoki txapelketaren 50. edizioko finalean. Zuzenean emititzen ari gara, Aiaraldea komunikabidetik. Emisioarekin arazoak izaten ari gara. Hemengo interneteko konexioa dela eta emisioa behin baino gehiagotan moztu zaigu eta nahiko geldo doa, baina hala ere hemen jarraitzen dugu eta txapelketa amaitzerakoan bideo osoa igoko dugu webgunera osorik ikusteko aukera egon dadin. Bien bitartean, hemen jarraitzen dugu txapelketa bete-betean, une honetan Jesus Larrazabalen tiraketa ikusten. Eta hor doa Jesus. Lortu du txikia botatzea. Ea hurrengoan ze moduz doakion.
Eta honen beste amaitu eginda Jesus Larrazabalen txanda. Aitor Parrillaren txanda da une honetan, hor daukagu Aitor, bola eskutan. Geroz eta jende gehiago gerturatzen ari da hemen Kesako bolatokira, txapelketaz gozatzera. Eta hor doa Aitor Parrillaren lehenbiziko tiraketa ona. Bakarra geratu baita zutik. Indartzu hasi du Aitorrek Arabako bolatoki txapelketako bere azken tiraketa hause. Ea bigarren tiraketa zen moduz doakion. Eta hor do Aitor. Tiraketa hau ez da aurreko bezain oparoa izan. Baina hala ere lortu du txikia joanean botatzea eta 4 puntu eman dizkio horrek. Gero lortu dituen beste 3. Hor dago Aitor Parrilla, bere hurrengo tiraketari heltzeko prest, hor doa. Lortu du txikia joanean botatzea, aber bueltan zenbat botatzea lortzen duen. 4 geratu dira zutik. Ea hurrengoa zen moduz doakion Aitorri. Aipatu bezala, hemen gabiltza uneotan, Kesako bolatokitik zuzenan emititzen, Arabako bolatoki txapelketaren 50. edizioan. Aitor Parrilla ari da une honetan jaurtitzen, hor dago bola eskutan. Eta jaurti du bola Aitorrek. Tiraketa indartsua, orainkoa. 2 baino ez dira geratu zutik. Ea hurrengoa zen moduz doakion Aitorri. Hor dago Aitor, bola eskutan. Eta jaurti du, txikia botatzea lortu du joanean, aberitzuleran. Tiraketa indartzu Aitorrena, 2 baino ez dira geratu zutik. Ea hurrengoa zen moduz doakion. Eta hor do Aitorren hurrengo tiraketa. Eta erabatekoa lortu du Aitorrek tiraketa honetan. Jendearen txalo artean. Ea hurrengoa zen moduz doakion. Hor dago Aitor bola eskutan, ea marka berdintzea lortzen duen oraingoan ere. Hor doa. Kolpe indartsua oraingoa ere, aber itzuleran. Itzuleran ez du puntu gehiago lortzerik izan. Ea hurrengo tiraketa zen moduz doakian. Ordu Aitorrek bola eskuartean eta jaurti du bola. 3 baino ez dira geratu zutik Aitor Parrillaren tiraketa honetan.
Hor dago Aitor, bola eskutan, esku artean hartu du. Eta badoa. Itzuleran puntu bat gehiago lortu du Aitorrek, 4 geratu dira zutik. Eta horrela geratu da Aitorren gaurko jokaldia. Unai ari da une honetan bola jaurtitzen, hor daukagun Unairen lehen biziko tiraketa, aber itzuleran zenbat puntu lortzen dituen. 3 bainoz dira geratu zutik. Unairen lehen tiraketa honetan, ea hurrengoak ze moduz doazkion. Hor dago Unai. Tiraketari ekiteko prest, esku artean hartu du bola eta jaurti du bola. Lortu du joanean txikia botatzea, aber itzulera ze moduz doakion, beste 3 bota ditu. 2 baino ez dira geratu zutik, Unairen tiraketa honetan, marka hobetzea lortu du naik, aber lortzen duen marka mantentzea hurrengo tiraketetan. Hor dago Unai bola eskutan, eta jaurti du, lortu du txikia joanean botatzea, aber itzulera ze moduz doakion. 2 baino ez dira geratu zutik, Unairen tiraketa indartzu honetan, marka mantentzea lortu du momentuz, aber hurrengo tiraketak ze moduz doazen Unairentzat. Prest dugu bola eskutan hartu du Unaik. Eta hor doa. Txikia botatzea lortu du joanean eta itzuleran beste bat botatzea lortu du. Ea horrengo tiraketa zen moduz doakion Unairi. Esku artean dauka bola, eta jaurti du bola, txikia botatzea lortu du joanean, ea itzuleran bakarra geratu da zutik Unairen tiraketa indartzu honetan. Marka hobetzea lortu du Unaik, ea hurrengo tiraketetan mantentzea lortzen duen, bere puntuazioan gora egiteko. Eta jaurti du Unaik, lortu du txikia botatzea eta itzuleran beste bat botatzea lortu du. Ea hurrengoa zen moduz doakion Unairi, bola esku artean hartu du, eta badoa. Tiraketa indartsua, Unairena. Joanean puntu ugari lortu ditu, itzuleran aldiz ez du gehiago lortzerik izan. Ea hurrengoa zen moduz doakion. Apurka, geroz eta jende gehiago ari da gerturatzen Kesako bolatokira, Arabako bolatoki txapelketaren 50. edizioa ospatzen ari baita, hemen eta Beotegin edizioaren finala. Bihar ere hemen egongo gara zuzeneko emisio egiten goizeko 11:00 eguerdiko ordu batetara. Izan ere, txapelketa honen edizio berezia da aurtengoa, mende erdiko historia bete du Arabako bolatoki txapelketak. Eta hori dela eta erabaki du
Aiaraldea komunikabideak zuzeneko emisio hau egitea. Zuzeneko konexio arazoak izaten ari gara, hemengo internet konexioa ez delako oparoena, eta hori dela eta hainbat aldiz moztu egin da emisioa, baina hala eta guztiz ere hemen jarraitzen dugu. Eta Raquel Gonzalezen txanda izango da une honetan, ordoa Raquel bere lehenbiziko tiraketarekin. Txikia botatzea lortu du joanean, itzuleran ze moduz doakion. Beste bat botatzea lortu du Raquel Gonzalezek. Eta hor dago, bola du eskutan. Eta jaurti du Raquel Gonzalezek. Beste bi botatzea lortu du itzuleran. Ea hurrengo tiraketa ze moduz doakion. Hor dago Raquel González. Jaurti du. Eta bueltan ez du puntu gehiagorik lortzerik izan. Bueno, bai, beste bi lortu ditu. Sortea izan du Raquelek tiraketa honetan. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Hor dugu Raquel. Arabako bolatokiko bere azken jokaldiari bide ematen. Zazpi puntu lortu ditu tiraketa honetan, Raquelek. Ea hurrengoa zen moduz doakian. Hor dago Raquel, prest. Eta jaurti du bola. Lortu du txikia botatzea joanean, itzulera zen moduz doakion. Beste bi bota ditu itzuleran, Raquel Gonzálezek Arabako bolatoki txapelketako 50. edizioan. Hor dago Raquel, prest bere hurrengo tiraketari ekiteko. Hartu du bola eta jaurti du. Lortu du txikia botatzea. Eta itzuleran beste 3 bota ditu. Ea hurrengo tiraketa, ze moduz doakion. Hor dago Raquel, prest hurrengo tiraketari ekiteko. Hartu du bola eta jaurti du. Oraingoan ez du horrenbesteko sorterik izan. Ez du txikia botatzerik lortu joanean. Eta puntu gutxiago lortu ditu horregatik. Ea hurrengo tiraketan sorte gehiago daukan Raquelek. Ea hor geldi geratu da bola, ea baten bat gehiago botatzen duen, beste puntu bat Raquelentzat. Hor trabatuta geratu da bola eta beste bat bota du. Raquel Gonzálezen tiraketak ikusten ari gara uneotan, Arabako bolatoki txapelketaren 50. edizioko finaletan. Kesako bolatokitik ari gara zuzenan emititzen, Aiaraldea komunikabidetik. Eta bihar ere, goizeko 11:00 eguerdiko ordu batetara arituko gara toki berdinean, hemen. Final berezi honen,
berezia 50. Edizio delako hain zuzen. Final berezi honen nondik norako guztiak azaltzen. Jorge Leonen txanda izango da une honetan. Hor daukagu prestatzen. Hor dago, Jorge, bola eskutan. Eta jaurti du, ordoa, bere lehenengo tiraketa indartzua. Lortu du txikia botatzea, eta beste bi bota ditu itzuleran. Bi baino ez dira geratu zutik. Jorge Leonen lehenbiziko tiraketa honetan, ea hurrengoa ze moduz doakion. Hor dago Jorge Leon, Arabako bolatoki txapelketako bere tiraketetan. Eta jaurti du bola. Tiraketa indartzo honako hau ere, lortu du txikia joanean botatzea, eta beste bi bota ditu, 3 bota ditu itzuleran. 10 puntu lortu ditu orotara modu horretan, Jorge Leonek, ea hurrengo tiraketan marka berdindu edo hobetzea lortzen duen. Hor dago Jorge, hartu du bola, eta badoa. Lortu du txikia joanean botatzea, tiraketa indartzua, eta itzuleran lortu du beste bat botatzea. Bakarra geratu da zutik Jorge Leonen azken tiraketa honetan. Ea hurrengoa ze moduz doakion Jorgeri. Hor dago Jorge. Arabako bolatoki txapelketako 50. Edizioko finalean zuzenean ari gara Kesako bolatokitik emititzen. Interneteko konexio zailtasun hementxe gabiltza. Esan bezala, gaur eta bihar egiten ari dira Arabako bolatoki txapelketako finalak, hemen Kesan eta Beotegin baita ere. Eta bihar tiraketa gehiago izango ditugu. Goizeko 11:00-tatik eguerdiko ordu batetara. Jorge Leonari da une honetan botatzen, eta berazken tiraketa hau indartzo izan da, bakarra utzi du zutik. Ea hurrengoa ze moduz doakion Jorgeri. Hor dago Jorge. Prest hurrengo tiraketarako. Eta jaurti du. Tiraketa indartzua honako hau ere. Baina itzuleran ez du lortu itzuleran puntu gehiago erdiestea. Ea Jorgeren hurrengo tiraketa ze moduz doan. Hor dago Jorge, bola eskutan. Eta jaurti du. Lortu du txikia joanean botatzea eta beste 3 ere, eta beste 3 bueltan. 10 puntu orotara Jorgeren txat. Esan bezala hemen gabiltza, Arabako bolatoki txapelketako 50. edizioan zuzenean emititzen Kesako bolatokitik.
Jorge Leonen tiraketak ikusten ari gara uneotan, tiraketa indartsuak, Jorgerenak. Oraingo honetan ere lortu du txikia Joanean botatzea eta bi baino ez ditzu utzi zutik. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Hor dago, Jorge. Jaurti du bola. Eta itzuleran beste bi bota ditu. Eta amaitu da Jorgeren tiraldia. Eta Jose Leonen txanda izango da une honetan. Hor dago Jose, prest tiraketari ekiteko. Eta jaurti du Josek, lortu du txikia Joanean botatzea, eta bueltan abertzen baldortzen dituen beste hiru. Laugarrena, hor osta egon da Jorge Leon guztiak botatzeko, baina batek aguantatu egin du zutik. Ea hurrengoan marka hobetza lortzen duen Jorge Leonek, Arabako bolatoki txapelketako 50. edizio honetan. Eskutan du bola, eta jaurti du, lortu du txikia Joanean botatzea, eta itzulerako puntuak batuta, 4 baino ez ditu utzi zutik Jorge Leonek. Ea hurrengo tiraketa ze moduz doakion. Hor dago Jorge, bola eskutan, eta jaurti du. Lortu du txikia botatzea, txikia eta beste bat, eta beste bi itzuleran. Ea hurrengo tiraketa ze moduz doakion Jorgeri. Hementzeari gara, Kesako bolatokitik zuzenean emititzen Arabako bolatoki txapelketako 50. edizioaren finala. Jorge Leonari da uneotan jaurtitzen, eta beste hainbat jokalari daude zain. Kesan eta Beotegin batziko da, aurtengo Arabako bolatoki txapelketa nork eramango duen, gaur eta bihar egiten ari dira tiraketa guztiak, arratsaldeko 6-etatik 8-etara gaur, eta bihar goizeko 11-etatik ordu batetara. Bihar ordu batetik aurrera egingo dute sari banaketa, eta aurreratu digutenez, beste sorpresatzoren bat ere egongo da biharko egunean, izan ere, aipatu bezala, edizio berezia da urtengoa, 50. delako, eta horregatik ere erabaki dugu Aiaraldea komunikabidetik, okazio berezi hau zuzenean emititzea. Jorge Leonen dago uneotan botatzen, hartu du Jorgek bola eskutan, eta ordoa, lortu du txikia Joanean botatzea, itzuleran ordea ez du puntu gehiagorik lortu. Ea hurrengo tiraketa zen moduz doakion Jorgeri. Hor du Jorgek bola eskutan, eta jaurti du. Lortu du txikia botatzea Joanean, eta itzuleran beste bi.
Aurrengo tiraketa zen moduz doakion Jorgeri, Arabako Blaktoki txapelketako 50. edizionen finalean. Zuzenean ari gara emititzen Aiaraldea komunikabidetik, Kesako bolatokitik zuzenean. Eta Jorge Leonen tiraketak ikusi berri ditugu orain. Eta beste jokalari baten txanda izango da orain, Zurine Ruizena alegia. Hor daukagu Zurine, bere tiraketei ekiteko prest, esku artean hartu du bola. Prest dago bere lehen tiraketa egiteko. Eta hor doa Zurine. Lortu dut txikia botatzea. Eta itzuleran beste bat bota du. Ea bere marka hobetzea, mantendu edo hobetzea lortzen duen Zurinek bigarren tiraketa honetan. Hor dago Zurine eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean eta beste 3 puntu lortu ditu itzuleran. Hor dago Zurine, bere hurrengo tiraketari ekiteko prest. Eta jaurti du. Lortu du txikia botatzea eta itzuleran beste bat. Ea hurrengo tiraketa hobeto dago doakion Zurineri. Hemen gaude Kesako bolatokitik zuzenean Arabako bolatoki txapelketako 50. edizioko finala emititzen. Lortu du txikia botatzea eta erabatekoa lortu du. Guztiak botatzea lortu du Zurine Ruizek bere tiraketa honetan. Ea marka mantentzea lortzen duen. Hor dago Zurine, bola eskutan. Eta jaurti du. Lortu du txikia botatzea. 3 geratu dira zutik Zurineren tiraketa honetan. Ea hurrengoa zen moduz doakion Zurineri. Hor dago Zurine, bola eskutan, eta jaurti du. Lortu du txikia botatzea, eta itzuleran beste bat botatzea lortu du. Hor dago Zurine. Eskuartean hartu du bola. Eta jaurti du bola. Oraingoan ez du sorterik izan. Ez du bat bera ere bota joanean eta itzuleran 3 puntu lortu ditu. Ea bere lehenbiziko tiraketetako marka mantentzea lortzen duen Zurinek. Jaurti du bola. Lortu du txikia botatzea joanean, aber itzulera ze moduz doakion. Beste 2 botatzea lortu du itzuleran. Ea Zurineri zen moduz doakion orain.
Jaurti du bola. Lortu du joanean txikia botatzea. Itzuleran ez du gehiago botatzerik lortu. Eta honen beste, amaitu da Zurineren txanda. Eta Unai Torrealdairen txanda da orain. Ordoa bere bola. Lortu du txikia botatzea joanean. Eta itzuleran beste 2 bota ditu, 3 bota ditu. Esan bezala, Arabako bolatoki txapelketan gaude une honetan zuzenean emititzen. Ordoa Torrealdai ez du txikia botatzea lortu joanean. Itzuleran lortu du 4 puntu jasotzea. Aurrengo tiraketa ze moduz doakion. Torrealdairi eskuartean hartu du bola. Eta jaurti du. Aurrengo tiraketa zen moduz doakion Torrealdairi. Jaurti du bola. Ez du bat bera ere ez botatzea lortu joanean. Eta honen bestez hurrengo tiraketara pasatu da. Hor jaurti du, oraingoan jokaldi hobea egitea izan du, txikia botatzea lortu du joanean. Itzuleran aldiz ez du puntu gehiagorik lortzerik izan. Hor dago Torrealdai, bola eskutan, eta jaurti du. Lortu du txikia botatzea joanean eta beste 2 bota ditu itzuleran. Eskuartean du bola Torrealdaik eta jaurti du. Ez du txikia botatzerik lortu. Itzuleran beste 2 botatzea lortu du. Hurrengo tiraketan sorte gehiago daukan. Arabako bolatoki txapelketako 50. edizioko finala. Ari gara zuzenean emititzen Aiaraldea komunikabidetik, zuzenean Kesako bolatokitik. Zuzeneko emisioarekin arazoak izaten ari gara, interneteko konexioa ez delako oparoena. Baina, hala eta guztiz ere, tiraketa guztiak ari gara bideoz grabatzen eta gaurko saioa amaitu bezain laster. Izango duzue osorik ikusteko aukera, aiaraldea.eus atarian. Une honetan Torrealdairen tiraketak ikusi ditugu, hemen Kesako bolatokitik. Eta aketzen txanda iritsiko da orain. Ordu aketzek eskuartean bola eta bota du. Tiraketa indartsua, txikia botatzea lortu du joanean eta itzuleran beste 2 bota ditu aketzek. Aurrengo tiraketa ze moduz doakion. Eskuartean hartu du bola aketzek. Eta jaurti du.
3 baino ez ditu utzi zutik, aketzek. Aurrengo tiraketa ze moduz doakion? Giroa geroz eta gehiago berotzen ari da uneotan Kezako bolatokian. Ordoa aketzeren tiraketa indartsua, oraingoa ere. 2 baino ez ditu utzi zutik aketzek. Eskuartean hartu du bola aketzek. Prest dago hurrengo tiraketari ekiteko eta badoa. Ez du aurreko marka mantentzea lortu, baina ere tiraketa ona oraingoakoa aketzerena. Txikia botatzea lortu du aketzek joanean, baina gero itzulera ez da horren oparoa izan. Ea hurrengo tiraketa ze moduz doakion. Eskuartean hartu du bola aketzek. Eta jaurti du. 3 geratu dira zutik aketzeren tiraketa honetan. Ea hurrengoa ze moduz doakion aketzeri. Hemen Arabako bolatoki txapelketako 50. edizioko finalean. Eta badoa, aketzeren tiraketa, itzulera ze moduz doakion. Itzuleran ez du horrenbesteko sorterik izan aketzek, oraingo honetan, ez du puntu gehiagorik lortu. Ia hurrengo tiraketa ze moduz doakion. Prest dago aketze eta ordoa. Bota du txikia eta beste 2 eta itzuleran beste bat botatzea lortu du aketzek. Hurrengoa ze moduz doakion aketzeri. Eskuartean dauka bola eta ordoa. Txikia botatza lortu du joanean eta beste 3 itzuleran. Unai Villanuevaren txanda da orain. Eskuartean hartu du Unaik bola. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean eta beste 3 itzuleran. Unairen hurrengo tiraketa ze moduz doan, eskuartean dauka bola, jaurtitzeko prest. Eta badoa, Unairen 2. tiraketa indartsua honako hau ere. 4 geratu dira zutik. Hurrengo tiraketa ze moduz doakion Unairi. Hor dago Unai, bola eskutan, jaurtitzeko prest, eta badoa. Txikia botatzea lortu du eta baita beste bat ere, 5.6 puntu lortu ditu Unaik bere azken tiraketa honetan. Arabako bolatoki txapelketako finalean.
50. edizioa da urtengoa, eta Kezako bolatokitik ari gara zuzenean emititzen Aiaraldea komunikabidetik. Hor pres ikusten dugu nahi, bola eskutan, eta badoa, lortu du txikia botatzea, eta bueltan ez du puntu gehiagorik lortu, baina tirada ona, hala ere Unairena. Aurrengoa ze moduz doakion Unairi. Eskuartean hartu du bola, eta badoa, lortu du txikia botatzea joanean, eta itzuleran beste 2 bota ditu. Aurrengoa ze moduz doakion Unairi. Esku artean hartu du bola, eta badoa Unairen urrengo tiraketa. Bakarra geratu da zutik Unairen tiraketa honetan, ea marka mantentzea lortzen duen urrengoan. Hor dago Unai, jaurtitzeko prest, eta badoa, txikia eta beste 4 bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran, 2 baino ez dira geratu zutik Unairen tiraketa honetan. Esan bezala, zuzenean ari gara emititzen Kezako bolatokitik, Arabako bolatoki txapelketaren 50. edizioko finalean. Bihar ere hemen arituko gara, zuzenean emititzen, goizeko 11:00 eguerdiko ordu batetara. Gaurko eta biharko tiraketekin ebatziko da, nortzuk izango diren Euskadiko txapelketara joango diren arabarrak, aiaraldearrak, izan ere, Arabako jokalari guztia dira eskualdekoak, eta esan bezala, tiraketak, gaur eta biharko tiraketak, Kezan, hemen, eta Beotegin egiten ari dira. Jokalari edo parte hartzaile bakoitzak 2 tokietan egin behar ditu jaurtiketak gaur eta bihar artean, modu librean, ez dago tiraketa ordenik, jokalariak etorri ala doaz jaurtitzen. Horregatik ere zaila egiten zaigu batzutan zehazki nor jaurtitzen dabilen jakitea, baina purka-purka ari gara erritmo hartzen. Gaur txapelketa motel hasi da, hemen Kezan, jokalari gehienak Beotegira joan direlako lehenbizi tiraketak egitera. Baina purka-purka giroa berotzen joan da, jokalari gehiago onak Kezara gerturatu ala. Eta Txaberari da une honetan bola jaurtitzen, esku artean dakoa bola Txaberrek, ea ze moduz doakion bere urrengo tiraketa hause. Ordoa, lortu du txikia botatzea, txikia eta beste bi geratu dira zutik Txaberren tiraketa honetan, ea urrengoa ze moduz doakion. Hor dago Txaber, bola eskutan, altzatu du bola, prest dago tiraketari ekiteko, eta badoa, hor, tiraketa indartsua Txaberrena, bakarra geratu da zutik, eta azkena ere erori egin da azken unean. Guztiak botatzea lortu du Txaberrek, txalo zaparra da artean, ea marka mantentzea lortzen duen bere urrengo tiraketetan.
eskuartean hartu du bola, hamarka berdintza lortzen duen Txaberrek, Arabako bolatoki txapelketako bere tiraketa hauetan, lortu du txikia botatzea, eta bi geratu dira zutik. Ez du marka berdintza lortu, baina hortze ibili da, indartzu dabil Txaber. Aurrengo tiraketa ze moduz doakion, esku artean dauka bola, jaurtiketa egiteko prest. Eta badoa, jaurtiketa indartzua honako hau ere, bakarra geratu da zutik. Azken 3 tiraketak oso paroak izan dira Txaberrentzat, marka berdintzea lortzen duen hurrengo tiraketetan. Ondo ari baita Txaber. Arabako bolatoki txapelketako bere jaurtiketetan. Esku artean dauka bola. Eta badoa, lortu du txikia botatzea, eta beste bat bota du itzuleran. Aurrengo tiraketa zen moduz doakion Txaberri. Prest dago Txaber, bola eskutan. Eta badoa. Tiraketa indartzua honako hau ere. 3 geratu dira zutik Txaberren tiraketa honetan. Aurrengo tiraketa zen moduz doakion Txaberri. Publikoaren animoak ere agerikoak dira. Eta badoa hor Txaber. Lau geratu dira zutik Txaberren tiraketa honetan. Saio ona egin du Txaberrek Arabako bolatoki txapelketako finalean. Ikusteke dago gero klasifikazioan nola geratzen den. Oraindik jokalari ugari falta direlako jaurtitzeko, bai gaurko egunean eta biharkoan ere. Eta Joseba Mirasen txanda da uneotan. Hor dago bere lehenbiziko jaurtiketa. Ez du txikia joanean botatzea lortu. Aurrengo tiraketetan bere marka hobetzea lortzen duen. Hor dago Joseba, bola eskutan, eta badoa. Oraingoan bai lortu du txikia botatzea, eta itzuleran beste bat bota du Joseba Mirasek. Esan bezala, Arabako bolatoki txapelketako finala emititzen ari gara uneotan, Kesako bolatokitik zuzenean, eta Joseba Miras ari da bola jaurtitzen, eta bi geratu dira zutik Josebaren tiraketa honetan. Aurrengo tiraketan marka mantendu edo betzea lortzen duen Luiandoarrak. Esan bezala, Arabako bolatoki txapelketan gaude. Eta erabatekoa lortu du Josebak. Guztiak botatzea lortu du tiraketa honetan Joseba Miras Luiandoarrak. Batu beharra dago sailkapenean 3. doala. Beraz, orain egiten dituen tiraketak bere bizikoak izango dira, txapelketan izango duen amaierako postua ebasteko. Ordoa Joseba, jaurti du, eta bota du. Eta osta ez du lortu guztiak botatzea, bakarra geratu da zutik.
indartzuari da Joseba, eta hurrengo minutuak bere bizikoak izango dira, sailkapenean izango duen postua ebasteko. Hartu du Josebak bola, altzatu du. Eta badoa, tiraketa indartsua honako hau ere, bi geratu dira zutik soilik, Joseba Mirasen tiraketa honetan. Aurrengo tiraketa ze moduz doakion Josebari, eskuartean dauka bola, altzatu du, eta badoa, ez du txikia botatzea lortu. Honako tiraketa ez da horren oparoa izan Josebarentzat, ea remontatzea lortzen duen hurrengo tiraketan. Eskuartean hartu du bola. Eta badoa. Baina oraingoan ere ez du lortu txikia joanean botatzea. Eta 5 geratu dira orotara zutik. Oraingoan ordoa Josebaren bola. Eta oraingoan bai marka hobetzea lortu du, 3 geratu dira zutik. Baina indartsua zui du Josebak bere tiraketak, baina gero ez du martza mantentzea lortu azken tiraketetan. Ager Alonso dago uneotan bola jaurtitzen. Ea ze moduz doakion Agerri. Hor dago bola eskutan, bere bigarren tiraketari ekiteko prest. Eskuartean hartu du bola. Eta badoa. Lortu dut txikia botatzea. Eta beste bi eta itzuleran. Beste 4. Bi baino ez dira geratu zutik Agerren tiraketa honetan, ea aurrengo zen moduz doakion. Hor dago Ager, bere aurrengo tiraketari ekiteko prest, eta badoa. Tiraketa indartsua Agerrena, bi baino ez dira geratu zutik. Aurrengoa ze moduz doakion. Hementxe gabiltza Jaraldea komunikabideko zuzeneko emisioan, Kesako bolatokitik, Arabako bolatoki txapelketaren 50. edizioaren finalaren berri ematen. Eta erabatekoa lortu du Agerrek une honetan. Guztiak botatzea lortu du Agerrek tiraketa honetan, ea marka mantentzea lortzen duen hurrengo tiraketetan. Esan bezala, bai Kesan eta bai Beotegin ebasten ari da aurtengo finala. Parte hartzaileak bi bolatokietan jaurti behar dute, gaur eta bihar artean. Ez dago hurrenkera zehatzik, jokalariak etorri ala doaz parte hartzen. Eta gaur, arratsaldeko 6-etatik 8-etara, ja 8ak pasata dira, baina gaur amaitu arte, eta bihar igandea goizeko 11-etatik eguerdiko ordu batetara arituko dira. Ordu batetarako espero da jokalari guztiek ja tiraketak egin izana, eta orduan ebatziko da behin betiko klasifikazioa eta ondorioz zeintzuk izango diren
aurtengo txapeldunak, eta nortzu joango diren Euskadiko txapelketara. Tiraketa indartsua, oso indartsua egin du Agerrek, joanean guztiak botatzea lortu baitu. Tiraketa oparoa Agerrena, bai horixe, kostatuko zaio marka hori errepikatzea edo mantentzea, baina bueno, ea sorteari eusten dion. Esku artean dauka bola eta ordo Ager. Oraingo tiraketa ez da horren oparoa izan, ona izan den arren. Lau utzi ditu zutik. Ea hurrengo asemoduz doakion. Esku artean dauka bola eta ordo Ager. Tiraketa indartzu honako hau ere, ea beritzulera. Bi geratu dira zutik Agerren azken tiraketa honetan. Eta hurrengo parte hartzailearen txanda, orain. Guillermo Pauren txanda da, une honetan. Iñaki Aretzagaren txanda, parkatu, da une honetan. Prest dago Iñaki. Prest dago, esku artean dauka bola. Eta badoa. Lortu dut txikia joanean botatzea, beritzulera zemuduz doakion, beste bat botatzea lortu du Iñaki Aretzagak itzuleran. Hor dago Iñaki. Eta jaurti du bola, lortu du txikia botatzea. Eta lau geratu dira zutik Iñaki Aretzagaren tiraketa honetan. Ea hurrengo asemoduz doakion. Arabako bolatoki txapelketaren 50. edizioaren finalean gaude, Kesako bolatokitik zuzenean. Eta ordo Iñaki lortu dut txikia botatzea, eta bueltan, beste bat, beste 3 bota ditu, bakarra geratu da zutik. Ea marka mantentzea lortzen duen Iñakik, hurrengo tiraketetan ere. Prest dago Iñaki. Eta jaurti du bola. 4 puntu. 8 puntu lortu ditu orotara Iñakik azken tiraketa honetan. Ea marka mantentzea lortzen duen. Hiru geratu dira zutik Iñaki Aretzagaren tiraketa honetan. Ea hurrengo tiraketa zen moduz doakion Iñakiri. Esku artean dauka bola. Eta badoa. Tiraketa indartsua Iñakirena. Erabatekoa lortu baitu. Guztiak botatzea lortu du Iñaki Aretzagak, hemen Arabako bolatoki txapelketako 50. edizioko finalean. Ea marka mantentzea lortzen duen Iñakik. Esku artean dauka bola Iñakik, bere aurreko marka berdintzeko prest. Ea lortzen duen. Eta ordoa Iñaki,
Tiraketa indartzua honako hau ere, itzuleran ez du horrenbesteko sorterik izan, ez du bat bera ere ez botatzea lortu. Hurrengo ase moduz doakion. Eta hor doainaki, tiraketa indartzua honako hau ere, joanean itzuleran berriro ere ez du lortu puntu gehiago batzea. Hor doainaki. Eta amaitu egin dira Iñaki Aretxagarren jokaldiak eta hurrengo parte hartzailaren txanda izango da orain. Guillermo Pauren txanda izango da orain. Hor daukagu Guillermo. Bola probatzen, bola hartu du. Eta prest dago tiraketari ekiteko. Eskuartean hartu du bola, Guillermok. Eta badoa. Ez du txikia botatzea lortu, 3 puntu lortu ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. Ea marka hobetzea lortzen duen Guillermo bere hurrengo tiraketetan, hemen Arabako Bolatoki Txapelketako 50. edizioko finalean. Eskuartean dauka Guillermo bola, eta jaurti du. Lortu du txikia botatzea, eta 2 baino ez dira geratu zutik. Guillermo Pau ari da une honetan tiraketak egiten, dagoeneko jokalari ugari pasatu dira Kesako Bolatokiko Karrejotik, eta beste hainbat geratzen dira oraindik tiraketak egiteko. Hor dago Guillermo, bola eskutan, altzatu egin du bola, eta badoa. Tiraketa indartsua joanean, baina itzuleran ez du puntu gehiago batzerik lortu. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Hor dago Guillermo, bola eskutan, eta badoa. Tiraketa oparoa, joanean 3 geratu dira zutik, baina itzuleran ez du puntu gehiago batzea lortu Guillermok. Ea hurrengo tiraketa zen moduz doakion Guillermori. Hemen gabiltza Arabako Bolatoki Txapelketaren 50. edizioko finalean. Guillermo Pau ari da une honetan jaurtiketak egiten. 7 puntu lortu ditu joanean, eta beste 2 itzulera. Ea hurrengo tiraketa zen moduz doakian. Eskuartean hartu du bola Guillermok. Prest dago hurrengo tiraketari ekiteko. Eta badoa. 3 baino ez dira geratu zutik Guillermoren azken tiraketa honetan.
Aurrengoa ze moduz doakion. Ordoa, Guillermo. Lau geratu dira zutik, Guillermo Pauren tiraketa honetan. Aurrengoa ze moduz doakion Guillermori. Eskuartean dauka Guillermo bola. Jaurtitzeko prest dago, eta badoa. Bukatu da Guillermoren txanda, eta Isusko Saieren txanda iritziko da orain. Hor dago Isusko bola eskutan, jaurtitzeko prest. Eskuartean dauka bola. Bola aldatzea erabaki du azken unean. Eskuartean hartu du. Eta badoa. Zazpi puntu lortu ditu Isuskok bere lehenbiziko tiraketa honetan. Aurrengoak ze moduz doazkion. Hor dago Isusko bere bigarren tiraketari ekiteko prest, eta badoa. Lortu dut txikia botatzea joanean, eta bere itzulera ze moduz doakion. Beste bi lortu du. Beste 2 puntu lortu ditu Isuskok bigarren tiraketa honetako itzulian. Hor dago Isusko tiraketari ekiteko prest. Eta badoa. Lortu dut txikia botatzea. Eta buelta berze moduz doakion. Bueltan ez du horrenbesteko sorterik izan Isuskok. Aurrengo tiraketak ze moduz doazkion. Eskuartean dauka bola Isuskok. Lasterekin dio bere horrengo jaurtiketari. Hartu du martza eta badoa. Tiraketa indartzua joanean. 2 baino ez dira geratu zutik Isuskoren tiraketa honetan. Aurrengo tiraketa ze moduz doakion Isuskori. Arabako bolatoki txapelketako finala ari gara zuzenean emititzen. Txapelketaren 50. edizioa da urtengoa, eta horregatik ari gara Aldea Komunikabidetik edizio berezi honen nondik norakoen berri ematen. Eta bihar ere hemen egongo gara, goizeko 11:00 eguerdiko ordu batetara, txapelketaren nondik norakoak transmititzen. Isusko ari da une honetan jaurtiketak egiten, jokalari ugari igaro dira dagoeneko Kesako Karrejotik, eta beste hainbat igaroko dira gaur eta bihar artean. 3 puntu baino ez ditu lortu Isusko azken tiraketa honetan, ea marka hobetzea lortzen duen hurrengoetan. Eskuartean dauka bola Isuskok, eta badoa.
Bi baino ez dira geratu zutik Isuskoren tiraketa honetan. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Hor dago Isusko bola eskutan, tiraketa egiteko prest. Eta badoa. Lortu du txikia botatzea joanean, eta beste bi bota ditu txuleran. Horrengo tiraketa zemuz doakion Isuskori. Eskuartean dauka bola, jaurtitzeko prest dago. Eta badoa. Bost geratu dira zutik Isuskoren tiraketa honetan, azken tiraketa honetan. Eta hurrengo parte hartzailearen txanda izango da orain. Carlos Llano ari da tiraketak egiteko prestatzen. Ea ze moduz doakion Carlosi. Hor dago Carlos, tiraketari ekiteko prest. Esku artean hartu du bola. Altzatu du. Eta hor doa. Hor dago Carlos, bere bigarren tiraketari ekiteko prest. Esku artean hartu du bola. Eta badoa. Lau utzi ditu zutik Carlosek. Bere tiraketa honetan, ea hurrengoa ze moduz doakion. Hemen ari gara, Arabako Golatoki txapelketako finala zuzenean emititzen. Arratzaldeko 6etan hasi da norgehiagoka eta dagoeneko 3 ordura iritziko da. Aurtengo ez barkatu, gaurko saioa. Carlos ari da une honetan jaurtiketak egiten. Bola saldatuko duela dirudi. Ez, bola mantenduko du. Eskuartean hartu du bola. Eta hor doa Carlos. Ez du txikia botatzea lortu joanean. Eta ondorioz 3 puntu, baina ez ditu lortu tiraketa honetan. Hurrengoan sorte gehiago daukan Carlosek. Hor dago Carlos. Tiraketari ekiteko prest eta badoa. Oraingoan bai lortu du txikia botatzea eta beste 2 bueltan. 3 baino ez ditu utzi zutik oraingoan Carlosek. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Hor dago Carlos, bola eskutan. Eta badoa.
Itzuleran ez du puntu gehiagorik lortu Carlosek tiraketa honetan. Eta ondorio 7 puntu lortu ditu orotara. Ea hurrengo asemuduz doakion Carlosi. Arabako bolatoki txapelketaren 50. edizioko finalean. Ordoa esku artean dauka Carlosek bola. Eta badoa. Tiraketa indartsua Carlosena. Guztiak botatzea lortu du. Carlosek bere orain arteko tiraketa onenean. Ea marka berdintzea lortzen duen. Ea marka berdintza lortzen duen Carlosek, zail izango du, ez bai da marka makala guztiak botatzea, baina ea sorte errepikatzerik daukan. Ordoa. Tiraketa indartsua honako hau ere, 2 geratu dira zutik Carlosen tiraketa honetan. Aurrengo tiraketa zenmuduz doakion Carlosi. Hor dago, bola eskutan. Eta badoa. Jaurti du bola. 3 geratu dira zutik Carlosen tiraketa honetan. Aurrengoa zenmuduz doakion. Eta Estrella Alonsoren txanda izango da une honetan. Hor dago Estrella. Jaurtiketei ekiteko prest. Hor dago Estrella, jaurtiketari ekiteko prest, hartu du bola. Eta badoa Estrellaren lehenen jaurtiketa. 7 puntu lortu ditu joanean, eta beste 3 itzuleran. Ea zenmoduz doakion hurrengo jaurtiketa Estrellari. Esku artean hartu du bola Estrellak, bere bigarren jaurtiketari ekiteko. Eta badoa. Zazpi puntu lortu ditu Estrellak orotara. Ea marka hobetza lortzen duen hurrengo tiraketan. Hor dago Estrella, jaurtiketari ekiteko prest. Badoa. Tiraketa oparoagoa izan da hau Estrellarena. 3 baino ez dira geratu zutik. Hurrengo tiraketa zenmoduz doakion Estrellari. Ea marka hobetzea lortzen duen Arabako bolatoki txapelketako final honetan. Esku artean hartu du bola. Eta badoa.
Hor dago Estrella, jaurtiketari ekiteko prest. Eta badoa. 8 puntu lortu ditu joanean eta beste 2 itzuleran. Ordoa Estrella bere urrengo jaurtiketari ekiteko prest, esku artean dauka bola. Eta badoa. Ez du txikia botatzea lortu, puntu bakarra lortu du joanean eta beste 2 itzuleran. Aurrengo tiraketa hobekto doakion Estrellari. Esku artean hartu du bola. Marka hobetzeko prest eta badoa. Eta bai, lortu du marka hobetzea. 3 baino ez ditu utzi zutik. Aurrengo jokaldian zen moduz doakion. Esku artean hartu du bola Estrellak. Prest dago tiraketa egiteko. Altzatu du bola. Eta badoa. Tiraketa ona oraingokoa ere 3 baino ez ditu utzi zutik Estrellak. Estrella Alonsok Arabako belatoki txapelketako 50. edizioko final honetan. Aurrengo tiraketa zen moduz doakion Estrellari. Esku artean hartu du bola eta badoa. Lortu du txikia botatzea, txikia eta beste bat, orotara 5 puntu. Eta beste 3 bueltan 8 puntu orotara, Estrellarentzat. Eta amaitu da Estrellaren txanda, eta hurrengo jokalariarena iritziko da orain. Bego Perezek ekingo dio orain jaurtiketak burutzeari. Prest dago Bego, bola eskutan. Eta badoa. Tiraketa oparoa Begoren lehenengoa. 2 baino ez ditutzi zutik. Aurrengoa ze moduz doakion Bego Perezi. Hor dago Bego, bola eskutan, jaurtitzeko pres, altzatu egin du bola. Eta badoa. Tiraketa indartsua egin du oraingoan ere, itzulera zen moduz doakion. 2 baino ez ditu utzi zutik, marka mantentzea lortu du oraingoan ere Bego Perezek. Hor dago Bego, hurrengo tiraketari ekiteko prest, bola eskutan, badoa. Tiraketa indartsua egin du oraingoan ere. Beste 3 bota ditu itzuleran, 3 baino ez dira geratu zutik. Hor dago Bego, prest du bola, altzatu egin du. Eta badoa.
Eta bueltan... Bi. Ordoa bego. 3 baino ez ditu utzi zutik azken tiraketa honetan. Gaueko 9 pasata dira. Eta oraindik jarraitzen dugu hemen emititzen Arabako Bolatoki Txapelketako finalean. Arratsaldeko 6etan hasi dira lehenbiziko tiraketak eta bihar ere goizean zehar jende gehiago pasatuko da bere klasifikazioa hobetzeko asmoz. Bego Perez ari da une honetan jaurtiketak egiten eta tiraketa oparoa egin du une honetan. 2 baino ez ditu utzi zutik. Ia hurrengoak zen buduz doazkion. Ordoa bego. Oraingo tiraketan ez du sorte askorik izan, ez du txikia botatzea lortu. Eta 4 puntu baino ez ditu lortu. Ea aurreko marketara itzultzerik daukan. Ordoa bego. Oraingoen bai lortu dut txikia botatzea eta 2 baino ez ditu zutik utzi orotara. Hor dago bego, hurrengo tiraketari ekiteko prest. Eta badoa. Zortzi puntu lortu ditu orotara bego azken tiraketa honetan. Eta hurrengo jokalariaren txanda izango da orain. Unaz behazko etxea ari da orain uneotan jaurtitzen. Esku artean dauka bola eta badoa Unaz. Tiraketa indartsua egin du. Eta itzuleran beste 2 puntu eskuratu ditu Unazek. Hor dago Unaz esku artean hartu du bola. Eta badoa. Tiraketa indartsua Unazena. Eta utzi ditu zutik. Ea marka hobetzerik daukan hurrengo tiraketetan. Eta badoa Unaz. Marka hobetu du Unazek oraingoan 2 baino ez ditutzi zutik. Ea hurrengoan ze moduz doakion. Esku artean dauka bola Unazek eta badoa.
Hiru utzi ditu zutik. Eskuartean dauka bola Unasek. Altzatu egin du eta badoa. Indartsu eman dio. Eta aurreko marka berdina ez. Aurreko marka hobetzea lortu du Unasek. Bi geratu dira zutik. Ea marka berdintzea edo inkluso hobetzea lortzen duen Unasek oraingoan. Eskuartean hartu du bola. Eta badoa. Oraingoan bai. Bakarra utzi du zutik Unasek. Eskuartean hartu du bola Unasek. Eta ordoa, marka berdintza lortzen duen. Ez du marka berdintza lortu, baina tirada ona egin du, hala ere. Ea oraingoan zen moduz doakion. Unas Beaskoetxea ari da une honetan jaurtitzen Arabako bolatoki txapelketako finalean. Eta honen bestez amaitu egin da Unasen jokaldia. Eta hurrengo jokalariari emango dio txanda orain. Lorenzo Garziaren txanda izango da une honetan, prestatzen ari da Lorenzo. Bola hartu du. Prest du Carrejoa eta badoa. Txikia botatzea lortu du, txikia eta beste bi ere itzuleran. Hor dago Lorenzo. Ea bigarren tiraketan ze moduz doakion. Eta bota du Lorenzok. Eta ordoa, berriro ere Lorenzo. Eta bueltan ez du puntu gehiago batzea lortu. Ea hurrengo tiraketan zen moduz doakion Lorenzori. Hor dago, bola eskutan, altzatu egin du, eta badoa. Bi baino guztiak botatzea lortu du Lorenzo tiraketa honetan. Ea marka berdintza lortzen duen. Ordoa Lorenzo, aber itzuleran, ze moduz doakion. Beste bat eta hor geratu da, beste bat botatzea lortu du Lorenzok tiraketa honetan. Hor dago Lorenzo, eta badoa.
Eta hor doa berriro ere Lorenzo. Bi baino ez ditu utzi zutik Lorenzo tiraketa honetan. Ea marka hobetzea lortzen duen, edo gainditzea, hobeto esan da, lortzen duen tiraketa honetan. Txikia botatzea lortu du joanean, eta beste bi itzuleran. Eta orain, desenpaterako tiraketak egingo dituzte. Desenpateko tiraketak egiten ari dira uneotan, gaurko saioari amaiera emateko. Tiraketa indartsua honakoa. Bi baino ez dira geratu zutik. Eta hor doa, berriro ere, desenpateko tiraketa honetan. Lau geratu dira zutik. Eta Txaberren txanda iritziko da orain desenpateko norgehiagoka honetan. Ea ze moduz doakion. Indartzu aritu da Txaber lehen. Ea sasoia mantentzea lortzen duen orain. Bola eskutan dauka, altzatu egin du, tiratzeko prest, eta badoa Txaber, tiraketa indartzua egin du, aber itzulera ze moduz doakion, beste bi bota ditu itzuleran Txaberrek, desenpaterako tiraketa saio honetan. Hor dago Txaber, bola eskutan, jaurtiketa egiteko prest. Eta badoa. Tiraketa indartsua Txaberrena. Joanean behintzat. Bueltan ez du puntu gehiago batzerik izan. Aurrengo tiraketa hobetzerik daukan. Eskuartean hartu du bola Txaberrek. Eta badoa. Bi baino ez ditu utzi zutik. Ea tiraketa hau zen moduz doakion. Badoa, Txaber. Eta honen bestez, desenpateko norgehiagoka honen ostean, amaitutzat emango dugu gaurko saioa. Bihar berriro ere hemen egongo gara, goizeko 11:00 eguerdiko ordu batetara,
zuzenean emititzen Arabako Bolatoki Txapelketako 50. Edizioko finala. Aiaraldea.eus webunean izango duzue saio osoa ikusgai, eta besterik gabe, ondo izan, eta bihar goizera arte.